Argiaren podcastak. Ez duzu ezin iztuko, baina oin euskararen aldeko oldarraldi autodefensibo eta ofensiboa modan dagoen garai hauetan, ez? Joan nintzen Durango azokara, ez aurten, aurreko urten uste izan zela hau. Eta Euskal Herrian euskarazko postuan, gazteleraz hitz egiten. ¿Qué tal andéis? Aquí, vendiendo camisetas y así. Gente iñola. Bien, yo también utilizo camisetas. ¿De qué tipo? Reivindicativas. Eta orduan asuntua ze da. Ba, kriston txistea dukala holako postu baten gazteleraz hitz egiten, ne ustez. Hori. Kontatu indoti bal txistea. Enon kontatu behar, ez? Ze? Bale. Beranduegi. George Orwellek guri ere esan zigun samamez betetzeko. Bueno, ya está, hemen gaudela ez, hasteko prest. Nola flipa hortzona imarrek. Txon, a ver, hau zue rolo barrixa da. Jode, jarri nautu hemen, da, hostia, egia esan hazi, hemen mikrofonoa, eta gizera. Hostia, asko compañena bila, hau non espero. Horregatik esan dut, imarra rafa guardet, Ni apurtuta gatu naiz. Osa... Vale, ya, ongi, ondo dijo astea. Zitsi parentesis. Baina, de programan haula izan bidea. Ke ba, motel, zeizango haula, justu akatetan, materiala. Baina, zu gaur, zementu lanak zuken biozu? Osa, gaur, zuza hasi? Bueno, esan diazu gaien batzu badauzkazula, ez, eskuarten. Bai, Durangoko azoka izan da. Eska horrekin jaldo inprogramazua. Nahi mor guapiztu dit besteak, Zurina Hidalgo versus ez dakit nor. Bueno, hori geroako. Txon proposamen bat. Aprobetxeuta hasi ez dauela, ze iruditzen zeizue. Bilera importante bat zaukan. Ojo. Beak? Ala, esan digu ez? Bai, baina eduki gabe. Hor bukatzen da. Ja. Bai, eskolako andeinuak. Ja, ez dago espezifikatu ez. Igual gaur importantzia eman beharko genioke utxuneak egotea, berandu egin. Guztia beteta ez egotea, nola baiteko horrelako zementu material batekin bezala. Ja, bezala hori zeta da ez? Bezala da ez? Vale, mierda. Vale. Bueno, Izar, venga. Igual beste ritmo baten esan edozu aldogula egin gaurko irratsaioa. Nik enebien ritmoan inguruan, ni nebien utxunen inguruan, baina egia esan bai ritmo bastante gelduen nebien, ez? Bai. Esan behar, Oskarrendako esan behar dugu zementu lanak egiten dituela Asik. Asik ezin du aguantatu ez irratsaioan egotea 2 segundotako isiluneak eta horrelakoak egotea. Orduan egiten da beti horrez. Ez da pertsona ote izanoa. Ez? Utxunen kontua etzaio gustatzen. Bueno, por cierto, honekin erazonatuta egon nintzen Durango, ez? Eta hor komentatzen. Aurten. Eta jende... ikusi? Pasauzinean, gure estanetikan, erakusmaitikan. Bai, baina igual ez zeuden. Nire pasan nintzen, ez zeundeten. Baina zegoen Jainkoba Errekondo. Mobiari begira, por cierto. Zati ba, zeuka mobian, porrok eta hola. Igual inorretzan gerturatu momentu hortan bere ganata. Ostra, pues momentu hortan izango zan, ze bestela, ostra. Sekulako iara, bueno, eta zesatazin duazen. Fijau nintzen gauza baten, eta fenomeno bat oso kuriosua. Eta alde batetik ni planteatu nuen ere inguru sozial batekin joan nintzen, ez? Dagoen, relazionatu nintzen inguru sozial horrekin, ez? Taldean joan zinen. Hori da. Eta galdetu nien, hainbeste jente zegoen densidadea, ni galdetu nien, zatik ez da egin beharrean zui baten, igual 2 asteko azoka bat, eta hola, ez gara hemen ibiliko kabitu ezin da. Eta horren esan zidaten, eske hola izaten bazen, jentean erdia etoriko zen. Jentean erdia absolutuki. Orokorrean. Jentea etzan hainbeste animatuko. Eta hor da para hoja da. Molestatu egiten dugu jente asko goteak, baina aldi berian ez bago jente asko ezkoaz. Horea. Ja, bueno, ni flipatu indet aurten, aurki txiki geldituko da landako. Bai. Pentsa.
Osea, ni beti faten naiz ordu, imagino, ne ustez ordurik onena Azkaloste 3 aldera, eta hala eta jente pila goten da. Niri gertatu zait aurten horrelako zerbait. Joan nintzen ostiralean 3-4 aldera, eta oso jende gutxi zegoen, eta klaro, begiratzen zenuen aldera begiratzen zenuela, zeneukan, anari norbaiten zain, lehiotik kanekoak norbaiti begira, zuri begira. Jainkoba Errekondo hor aspertu da mobila begira, eta zan, pixkat inkomodoa, bai. Ja, hori jendek esaten du, kanpotik zoazenean ere, ikusten bezu famoson bat hor mailan beste kalden, hola begira erdi galduakin urduri jartzen dela. Bai. Zein? Jendia ikusliak eta sinatzen bai, hola erosliak eta kontsumitzaileak. Kontsumitu aldezu ez zer. Zu gai marrez. Bai, hori este tema. Txon, itxi bukatzen aurrekoa. Eta justo, komentario hau egiten, Euskal izaera honen inguruan, hau da, jente asko ez, baina aldi berean jente asko ez bago ez gara joaten, hori komentatu genuenean, liburua gertu zen. La mentalidad vasca. Oteiza. Hartu liburua, buelta eman, atzeko aldean abertzaren ingurukoa zen, eta atzeko aldea, utzik. Eta horren titulua berriz irakurri, La mentalidad vasca. Berriz itzuli, eta atzeko aldea utzik. Utxe jarraitzezun. Ez alda bakarrik Euskal liburu eta diskoen azoka. Zatik ez duzu Euskarazko. Gaztelera ez dalako liburua? Ja. A ber, Oteiza zezan, Euskalduna? O ez? Eso, oza baita, ez. Zatik ez? Hori xokoa zan, ez? Ez, bai. Bai, hori xokoa zan. Oteiza, Ez, detuzte, ez? Bai, ni usto... Bueno, holako zehose. Ostra, ez dakit. Bai. Ez, bai, ni kontrola dut mobidea, Bai, ni kontrola dut, Bai, geostak izatea konfrontoi bat, ostak izostia askoikin behan karetuakin, ostak izati, igual askoikin egoten zelako ostak izati. Ez egin zuelako frontoi hori. Bale, horretik. Baina horrez daude iruzpalau frontoi, leku berian. Bai, oso diferentiak ola... Bale, behak ingin joan igual, utzuni, zenean, bai, frontoia zer da utzune barik, ez? Hani pentsatzen nuen Oteizakoa zela. Nunda Oteiza? Naparruan, hor Lizarraldean edo. Bai. Ba, enterrauta da Naparrua, baina ez Oteizan, baizik eta beste leku baten. Zeinan izena, ez dakit. Bueno, ez, enterrauta ez, museua dako. Herri bat. Igual gero herri horta fango zamizitia, ostia. Ez dakit. Bueno, ez dakit. Jeni iso txarra zeukalatori komentatu noiz baitez. Bai. Tipiko, bai. Eta hori kontsumitu zenuen liburua, ala ez? Antonio Oteiza ez, Jorge Oteiza. Oste, Wikipedian, Torra Antonio Oteiza. Begira. Zaiz melon. Jorge Oteiza hori otarra. Bai. Baizia. Bai. Ni garai baten asko irakurri nuen behar inguruan. Ostia, eta jaio turtea? Bale, ez esan. Ez esan, beraz maitioten, Ez esan. Pentsatzen nuen beran duzio. 1910... Amar. Zortzi. Ostia, Oteizano benetakoa. Bai. Ia, ostra, aspaldi, Oso aspaldiko pertsonia, ez? Aspaldi, bai. Hilzan 2003, ez? Bai. Bai. Ez, bai. Osa, bai, kontrolo ditut. Jarraitzez. Bai. Orduan, erosi zenuen liburua? Edo... Ni beti liburu bat berdina joztut. Agenda feminista. Nik kuadernoa. Nik kuadernoa, zuia betea. Nik bai, hau, zela da, aurtengo lema, bidezka bat ikusten da lubaki honetatik. Por cierto, zegoen gure laguna, bilgune feministako, estantean. Zein? Hau, Ainara Santa Maria. Bai? Bai. Horregoen? Nor da hori? Gure berritxuko laguna. Zatik esan duzu gure laguna gara, ba? Gure laguna delako, egon zelako gure entzuten berritxun. Bale. Berarekin afaldu genuelako. Bale. Ez zara gogoratzen nahi mal. Nintzen horrekin gogoratzen. Joder. Bale. Bai, eta goraintziak, eta muxus, oso jatorra, eta... Bale. Ja. Hoi, tipo hori famosia pikimat, ez? O izan zamean gara izan, no... Egin zuen tesi bat edo, ez, feminista. Tesi feminista bat izan, Ez zan oso originala izan rotuan. Ez dakit oso ondo horra ezon daian kasartu. Eta zer inguruko tesia? Ez dakit, zuk gehiago dakizu horren inguruan, ez da? Bai, baina nabile egiten ez dakit egiten. Bai, orduan, a ber. Musika eta, ez, euskal musika eta horrela. Bai. Zenbezu, ez, zabaltzen diren euskal musikatik edo horrelako. Baina feminismotikan. Tesia. Bai, feminismotikan, bai, kritika edo. Uztot, maitasun erromantikoaren mitoaren kontua, esianen orokorren, o esianen kantu bat, ez dakit.
Ez zianekin erlazionatuta. Ezian hau zurine hidalgona eta. Bai, Kontxo hor gaude. Etorriaz. bai, hori egin zuen. Bere garaian, bueno, zona izan zuen, nik uste dut. Ja. Gero bere Baina hori garaian, aspalditxo izango zen, ala? bai, Bai, ez. bai. Ni pentsatzen nun oaingo kontu ezala. Gero, eske garai baten maitasun erromantikoa kritika bastante modan egon zen, ez? Gaur egun ja ez dakit. Gaur egun, bueno, hor geratu da. Ja. Ja. Bueno, zabaldu zen, eta nolabait lur hartu zuen, gure gorputzetan, eta ia igual ez dago Ja beharrik, está. ba, ya está, ja. Baina puri-purian dago, ez? Maitasun erromantikoa. Ez da uste. Ezakit. Bueno, ba, nik... Zure baitan ez dago maitasun igual romantiko pixkat hori. bai, ez baina oso deseraikia ja da, Bai. Baina, Ostra, ez zen enamoruta, zuen hori batik. bueno, enamoruta, pues, bai, bat egun batzutan bai, estatutan ez. Ez dakit. Ja, adibidez atzo, atzoko igande, Ja, igande... Gris hortan. bai, Ez que atzo, Aimar eta biok, Kevin eta biok eduki genuen igande grisa, bai. Eta gaur, jantzigara dotore, berandu egira etortzeko. Inorritza interesatzen hau, baina nik nahi nuena esan da, erosin dituela Leiotikaneko bidizko zeren egin zidaten laufertika. Bai, ze begira gelditu zitzaizuelako. Ezin Ez, izan zen un... Ai, ez que zela dauka izena Asier, ez, abeslariak Ez Leiotikaneko. ini lehioten ez dakiz zer den. Jo, Iruñako... Kantauzer hori? Hau, etorkizuna ginenean adibidez. Etorkizuna ginenean... Mira, gaur egungo musikia? Horrek Bai, hombre. Gabon kanta bat edo ematen du. Ni ez dut ezagutzen. Bai, eta egin zidaten laufertika. Bi disko 15 euroren gatik. Bai, Merke. merke. Eta baita ere, esan beharra daukat, pasatu nintzala gure eroi etxarteren Hombre! estandetik. Hombre! Hori gure ikusi nun bai. Katakrak. Bai, katakrak. Eta? Eta erabili nizun, Aimar, erabili zintudan eskusa gisa berarekin izketan aritzeko. Benetan? Azteko, bai. Bai? Bai. Erabili epikuro brongoan? Ez. Ah, vale. Ez que epikuro hori buruz itzein ezkero, ez zuen asmatuko zein nintzen. Beraz, joan nintzen beraren gana, eta esan nion, Aimar Uribe Salgoeren partez goraintziak. Osa, keston gizurra, ez? hori momentu bota zenion, zen. Ja, zeni momentu bat hemen, ez dut hori esan esateko? Ba, esan nion hori, geratu zen pixka bat pentsakor, A ber, zein zen hori, pertsona hori, ez? geratu zen pentsakor, eta esan zidan, zuetzara izango ez dakize berandu egit, ni bai, ni naiz, eta esan zidan, jo, ketia. Urrengo honi jugonez, datorren urtean goraintziak izarren partez. Bai, oso jatorra, Bai, oso jator. Bai. Baina, bazekitzun ja izango zela, ez? Espektatiba horrekin zo esen. Ja, igual bai. Gero igual ez da jatorra, claro. Ez, jendea estantean dagoenean, eta estantetik kanpo, Ja. ez da berdina izango. Tipo honeko sanoa dirudi, ez? Ja, igual bai. Berez hortan nik uste baiet. Bai. Zan, nahi duzu esan, eske hor egoten dira ganadua bezala, ez? Gente famoso eta bla. Bai. Osa, feria bat, eta egon behiak eta behorrak eta egon beharrean, ez? Horea. Daude gente famosoa, ganadua bezala, eta zu, alzara, behan euren parea joan, eta begiratu begitara, eta SRS esan, eta pirau. Ja, bai. Ez? Nik hori praktikatzen dut, oza, behiekin egiten duen berdin. Eta ez dakit, bai, kuriosua. Eba, estant barruan eta estant kanpoan nolakoa den bakoitza, bueno, horren arira, ikusi nuen porrotx, Ikusi non. Porrotx eta bestia txapelpunk ere bai, umentzako. Ñeguito fedeak. txapelpunk. Bueno, ikusi non jende veteran noa, nolabait esaterren, mordua, tío. Ah, vale, Baina, txoin, bueno, aparentesi, bai. txapelpunk, txoin. Kaor, bilakera bastante handia aukidu, ez? Ostras, bai. Osa, punkismo... Etxaiak, gero pixkate punkiagoa txapelpunk, eta orain umentzako Bai, kanta ja. punkitxoak, igual. Ez dut entzun. Bakarren bat entzun nun, da, Ah, bai, moitu eta. eta hori da behan publikoa, Orain ez? hori da bere Osa, orain publikoa. igual zen publikoa eta hor gizon, makarra, Ba, pentsa, lapo, otaten etxaiak JP eta orea. raia sartuta, eta hain publikoa da umiak. Umiak. Hori baino gauza punkixagoak gutxi, eh? Osa, punki batek, osa, bizan, ostra. Bai. Hori etzen pixkat kikikoko mokota flash. Zein? Zer? Garapena, esan ez. Ez, kikikoko mokota flash zian, Lau digo zien. payaso punkarra, bai, punkarra. punkarra zian? Bai, jo, kresta, estilo pirrutx, pirritxo, Bai. pirrutx. Bai, oza, Pirutxetza ez zegoen krestia, eukan kalbia krestona. egon kalbia eta gero kalba azpian melena. Bai, izan leke. Bai, ez, gorosabel bezala. Ez dakit, Txorra. gorosabelek zela daukan. Bai, baina gola makabruna beha zan, ez? Bai, Pirutx. makabrotxua hori da, makabro hitza, bai.
Ja. Eta, bueno, porrotx ikusi zen dula, eta Ez que porrotxik egin dituen guztira 3 buelta. Zuek zenbat buelta eman zen izkioten. nik erdie. Agobiatu nintzen lanian, erdi buelta lanian, erdian? bai, erdi lanian, erdi ikusle bezala, eta buf, jende gaitxo irutu zitzaita. Osea, orduan itzen nuen ikusi azoka guztia? Ez. Jo, Baina zuka azoka guztiatzen ikusiko, zinezko da, nahi guztia. Imposiblea da. Gentia dau. baina, bueno, bintzat pasillo guztiak zeharkatu. Ah, vale, bai, ja, hori más o menos, bai. Hori zenbat aldiz. Bai, Ez que hori zenbat- igual, bai. ja. Ez, lehenengo alde batea, igual pasillo baten alde bat, eta gero buelta beste aldea, eta hola. Baina Baina, zuka claro, agenda bestik etzen du nahi, ez? Hori topau eta listo. ez, baina gustot beste zerbait erosi nuela, oinen ez gauratzen zer. Baina zerbait igual, erosin, beste zerbait jauzi zen, baina ez da zer. Musika, ez? Esategue 55 bat euro diala, bataz bestekua, jendia gastatzen duna zokan, zu azpitikan. Bai. Agenda horre balixo egoen zenbat, 14 gola igual, o 11, igual agenda 11. Eta beste zoz erosiko nuen... ez, gero joan nintzen azoka alternatiboa. Horre erosi nuen. Bai, horre erosi nuen liburuet. Bastante merke. Azoka alternatiba da liburuena edo erropena dozen. Liburua batez be. Eta igual musika bai. Ez que musikan ez fijatzen. Ja. Bakarrik entzuten dudanen. Baina ikusteko orduan, nahi musika ikustea ez dauka zentzuinetako. Eta... Erostea ere ez dauka, zentzuri. Erostea ere ez dauka, hori da. Bai. Bueno, porrotx, bukatu porrotxekin, a ber, zein da anekdotea. Es que, claro, 3 buelta bakoitza ez diferentea da. Lehenengo bueltan egite zara pizka kokatu, ez? Eta adibidez, edoi etxarten inguruan, horren arira, lehenengo bueltan, esan nuen, hemen dago. Lehenengo bueltan esan nuen, toma, badago, ez? Bigarrena esan nuen, bai, efectivamente hemen dago. Eta hirugarrenean estrategia pentsau, Hori. zeu nola gerturatuko natzaio. Bigarrenean esan, hori, bai, efectivamente hemen dago, eta ez da mugituko, ez dauka itxurarik. Eta hori, hirugarren buelta ematen nebilala, ja pentsatu, nola gerturatuko naiz, eta bueno, Aimar hori bezala hori otu zitzaidan. Eta porrotxekin gertatu zitzaidan, lehenengo bueltan, ikusi nuela, horren, katxe porreta, gutxi marirutxi, no sé qué, horrela. Ume artean edo bestela. Ume artean, eta gurasoen artean batez ere, Bai. gurasoak en plan, venga, beste arrasko bat, ez da beste bat, eta orain hori eskua hola jarri, eta orain, gurasoak horre pizka eta astun, ez? Eta hori, baina ikusi nuen hori, eta porrotx posibilik ez dakiz zer, eta kaka pastela, no sé qué, horrela. Eta gero kakazarra. Gero, bigarren bueltan, ikusi nuen, hola, bambalina atzean bezala, bionbo batzun atzean, eskaiera batzutan eserita. Zigarro berrete. Ze krasti payasoa bezala, Simpsonetakoa, hor, lur jota. De makrauta. En plan, Hostia, itxura zen, traste. ezin zuela gehiago bere bizitzarekin bokadillo bat jaten. Bai, benetan? Bai, benetan. Makillauta daola? Makillajia eroitzen daola, osea, Bai, urtzen estilo bigotea ja erortzea, bai. horre, en plan, ja ezin dut gehiago, sudurra kenduta, ez da gizera, Zerdi bokadillo patxetan. jaten, bai, ja, bai, azkenetan bezala. Eta hirugarren bueltan berriro, gutxi, morerutxi! Buelta eman zion bokatak, solomo bokata. Bai, solomo bokata, tikaritzen ari zela, eta hola! Ostra, eske badauke meritua, meka. Bai, ostras, bai, izan, ostras, gogorra, durangoko azoka hori, alde batetik ganadu gisa ere ez, baina... Nik ikusi non porrotx, bai, igual, txapelpunken ingurun, da flipatu nun zenbat talde hori mitiko zeuden, hor, elkarren jarraian, etxaiak bazeukan zeuze, Sutagarrek, Urtz, Linton Townen kartelak zeuden. Latzen. Latzeneko asalu dau nola horretetik, pai, Zein? itzulera, tio. Bezakit. Baina zatik ezagutu dituzulako? Boa, ez hau zenun gure garaitikan. Ez, ezagutu biztaz. Bai, zuen garaitik? Bueno, ba... Mitiko ondoko errekoa bezala, osea... Hori da, bueno, izutziko zuten latzenekuek. Oinela, mazazpi urte uste dut, bigarren... Ni universiade neola harrapa gintu, nor? Bai. Pues hor nomet. Ezagunak beste gabe. Osea, argazkitatik handaula. Ze kontzertuta, behin hobitan jongo nintzen baina. Ez zinen zaguna zuen artean, osea, zaguna geura. Osea, beraiek. Claro. Baina, famoso bada eta agurtu behar da, bestela, karo, esan behar da, hola, hostia, bonek... Baina, hola, bi segundu, Kaixo eta gur. Ja, beraiek ere famosoak ohituta daude horretara, ez? Saludatzera... Eso sano, beak ere beste txorrekin bat esan da aurrea. Bai. Hostia, bale. Nik behin agustatzen da egotela, baina agurtu nuen Alkain, Angel Alkain, Ernioko menditon torrean, hori, ezaguna bali zela, eta berak nire, aposik. Ja, mendi maian baina, bueno, ez? Normala da agurtzia jentia. Ja, igual mendian denak agurtzen gara elkarrez. Agurtu barko litzateke batzutan. Diogo elkar, PLT, bueltatzen da. Kontzertu bat ematea, tio, hilde jainkoa. Eta ez dakita besti gehiagorik. Baina, hori oinatiko jaixetan egon zen, iraien uste? Bai.
Irakurri dut Renterin edo da hola, Ah. urtarrilean, da esan dut, da hok ere bai. Horretan aintzendariak latzen izan dira pixkat, Zelatzen ja bi aldiz Hauek- joan da, hauek eta zer bi dira, aldiz oinat- itzuli dira. Aitzindariak zen, bueltatzen. Bai, bizkoren modan dago, denek egiten dute, hau esela da, hau ETS, ez? Joan zen, baina itzuli da. Bai. Zen gehiago. Joder, zen gehiago? Asko gehiago. Ez gehiago joatea eta itzulera da marketing estrategia bat, ez? Horregatik oingatibo joan dela, zati da, itzultzeko urren gurtean. Baiet itzuli. Bai, nik uste baiet. Igual osorikan ez, baina zati importanteena, deno buruan daukagun hau, fijo baiet. Abeslari, ez? Bai. Ostia, nola baita itzuli barkoa. Bai. Itzuli o ez utzi. Bueno, bost kontzertu bek bete eta... Hola, konbat. Ja. Ja, nire bat Durango kontura hautan egon ginean gu atarrabin argiako postu jarrien duen, hor tartetxo baten egon ginean, eta ja fijatu nintzen, ze zizue itxure ematen hola txapela daukien jendiak batez ere gazte batzuk eta hola jakintxu pinta hundigo hartzen dutela. Txapelakin. Txapela jantzita bai. Hola, ondo jantzia daun jendia, hola jende lasaia bezala. Lasaia o... Ez da intelektual, baina lurrare, ez dakit, dauki ezea bat, eta Durango nere etorri zitzaiten bat, esan don. Eta gaztia zan, eta itziteko manera, o beitzekoa, o esan don, ostia, txapelaren zea hau, gazteko ez? Txapelak ematen dio energia hori, o energia hori daukalako jantzi du txapela? Igual txapelak ematen dio energia, o jakintza abarkatuko balu, bezala txapelak bere barruan, eta, ostra, bai. Daukezea bat, ni nahiko nuke behitu, pixkate helduxe egon naizenian, Euskal Txapela, erosi barrian, hotzantzako taula beste gorruak eta, hausartu behar, baina bestela. Ja. Hori, olako mobidak ez dira asko eramaten unibertsitateko lehenengo urteetan eta horrela. Ez, en plan, jantziko naiz hori txapeltxoarekin, bufondatxoa, ez hor, ez da hor... Bai, txapela eta bufanda, kultureta bat. eusko katalan. Euskal, ez? Baina txapela bai, unibertsitatean. Ez dakit, ez que han zaharkituta nago, zentu horretan. Ja, nire bai. Ni begera garaian zehoz erabiltzen nuen. Baina dako zer ikusi bai, ez dakit, alza joan, lehen behintzet igual punkismotik bezala, oin alzara joan traperismotik edo eskinetismotik, hola estetiko ekipiskat, toke hartzen, ez? Ero alza joan euskal zaletasunetik bezala. Eta da jente pixka dotorea, pixka dotore ziatxo bat izango balu bezala, bai, fijatu, jente euskal zalea. Hola, da prototipoa, da prototipo, bai. Ni joan izan ezen igual barnetegi batea eta hola, irakasleak, hango irakasle prototipo irakasle euskal zale, osea, bai igual belarritakoa, igual egurrezkoa, o beste estilo bat, eta gabe ropak bai igual zu torrointakotzen jartxe, hola lanazko jertxe, hola etxeko, baina gero fraka elegantetxo, hola bakerotxo, hola, bai, hor badao, bai. Eta txapela. Eta txapela. Bai, badago, Donostin Juan Eskero ikatzkalera hor daude. Euskal zaleak? Txapeldunak. Hor daude txapeldunak, hor daude. Azken indigenak. Ikatzkalean, bizi dira, oraindik bizi dira, Bai, bizi dira. Ikazkalea da herrikoa eta horiek zendunak. Bai. Ostra, zenbat urte, horti pasagabe. Indigenak turistez inguratuta, ez? Ja. Bueno, igual kale hortan justu ez zeuden, ez? Pintxo tabernasko gure gara jementza tabernak eta bai, baino gehiozean edatekoak. Ja, ez boin badaude, Edo? Zara, ordizi edo lakon bate. Bai, esto esaten kale horrengatik, baizik eta beste kale guztiak aldezarren erdian ahonda, ez? Bueno, erdian, ez dakit erdian dago. Zabaitu, Donostia juten naizen urrengoako bauket zertan fijatu. Aliziente bat. Aber txapeldunak nun konzentratzen dian. Ikatzkalean, bai. Ikatzkalean. Hor egon zen moda bat neskak txapela eramatekoa, edo ez? Ni dakidala ez, baina ez dakit. Igual txapel, baina modako hauek, ez? Granate kolorekoak, obeixak, eta pixkate pum, bai. Beste, ze diferentzi dago txapel da boinan artian ba. Ez zer, ez? Jazteko era, igual. Aldamenera eramaten baduzu boina da. Ni ez dago didez. Pastela, pla, txapela, ez. Eta uga pastela. Bueno, horrela. Zuri gustatzen zitzaizkizun turbantea zeramatzaten neskak, ez? Bai, iritsi naiz
horreri erotismo punto bat, nola zen egin? Azuk esan zen idalako. Vale. Claro, lotu dutena da, normalean, txapeldunen eskalagunak joaten zirela, joaten direla turbantearekin. Mitiko turbante ezkerra bertzale... Bai, turbantismoa. Bertsolari... Jule Goikotxea dakona? Bale, ostra, bale, beste, bai. Ezkerra bertzaleko emakumeen turbante. Bueno, turbante, ez da turbante da, pañolua, ez? Kabi bat ezela buru gaina. Bai, hori da, bai. Niz esan izun, hori guztain zaidela, oia guztain zaidela arabeak dakoina buruan. Ez hori, ezkerra bertzaleko... Bale. Ez nine bien arabian inguruan. Karonik ere hortikan urlen. Bai, guapo dago, hor emakume arabiak, aurpegia bakarrik, nire heterosexualetik, aurpegia bakarrik ikusten diadanean, eta ez dudanean ikusten zelako daukaten burua, eta hor eskutatzen duten hori, misterio hori, interesantea. Misterioak erakartzen zaitu. Bai. Horren nik esan du, zelako burua dako emakume honek. Osa, nik buruan. Bai da kuleruak eruatia moan, imagino. Ikustu zo pertsona kuleruak izateot, ze hostia ongoa kuleruan beste galdian. Ba, turbantekin jo, ze ongoa, bueno, turbantia ezelako izena? Ez da españolua, ez da gehit. Izen badako. Baina, bueno, ez da gehit. Bai, izen hori, izen hori guztien zait. Izen hori, tresna, oza, teknologia hori, o erropa hori, o asunto hori. Adibidez, ez zai gustatzen bakarri begia biztan, horre beste izen badauka, hori ez zai gustatzen. Hori larregi bezala. Burka modukoak. Igual burkan inguruan gabezitza egiten eta besteak. Ez, españolua fijo ez dala. Hori ze da. Hori esango nuke igual pañuelua dala. Bueno, ez dakit, ez dakit. Arrean, normala ez gustatzea pertsona bakarri begiak ikusten dizkiozuna. Zatik. Joe, ez da gustatu da interesa piztu. Bai, da, en plan, ostra, begi horiekin batera zer dator. Edo hauts bat entzuten dezunean irratian. Hautsarena, ostra, irakasle batzuen hautsa garrantzia, ez, potentea da. Bai, hori da, bai. Enamoratu zarete sekula, enamoratu kako txartean irakasle batetaz, onplan gustatu edela. Ni ez. Niri gustatzen zitzaidan, bai, gaztelaniakoa, bai. Zein? I.G. Ibon Gurutxagan. Ez duzu esmatu. Ibon Gurutxagan ez primo da, hostia. Oñatiarra. Goierri aldeko bat. Baina nun ikaste zen unian. Oñatin. Esan estilo payasete, graziosua, oza, interesantea izaten zituen, eta zeukan performance handia, klaseetan, bai. Eta hotxa ere interesgarria, bai. Eta aurpegia, polita, zu ustez? Birazu ezazu mesela misterio txua. Aurpegi misterio txua. Kriston bizartzarra, eta barrontzera. Mira, begi oso argiak, bezala, oso persona estrañua, zen arrarua. Zuri persona arrarua guztain zatu, ez? Zuri bai. Baina zuri geixau. Honik hemen guruoten egin da apologia, erropan apologia. Hemen jentea nudismoan apologia egiten da moan, ni guruoten erropan apologia. Gauzak tapatzia ondo dago. Batzutan. Beste batzutan ez. Osa, zuri etzaitu erakartzen bihutzi dagoen pertsona batek? Bai. Baina? Ikusi oso isitasun hori asik ginetan posible izango, Etzan posible gure palo. Bai, gustaren zait, baina aldi berian, erropa, bako behan, ez da bata bestea, guztia, ni guztia gustaren zait. Jode, hotxak eta goierritarrak aipatuta, horrekon jo nintzen trenian, Zumarratikan Donostia, eta igozian 30 bat ume, 40 bat ume, eta 2 andereño. Pentsa 2 umek, 40 umek zenbat zarata ata ezaketen, baina, normaltzat, baina andereño bat ezukan olako ahots fuerte, hola, estridente moduko, Aitor, kain, geldi hor, oso fuerte, eta urduri, okerrena beha zan. Hoi gertatzen da. Ahots batzukin, igual da zure timbrege konkretu batzukin eta etzate urduri jartzen, segun da ze jendekin, segun ze tono, esaten hona, ez da posible, tren guztia aztoratzen nahi da, beha. Okerrenak irakasleak diala? Bozgorailu bat bezala, eukiko alu bezala estarrian sartuta. Filmau egin dut. Ni taldiak initu lana ez, etorten da irakasleak eta ikasleak. Askotan okerrenak irakasleak, Askotan, asko mendixan eta bilden gara eta ez, eta orduan, aktibidade baten oztopo nagusia, askotan, irakaslea. Bai? Hombre, umia dia malguak. Umiak errez erortzen dira eta errez jaikiten dira. Eroz internetatik aldia ibili, ez? Komi gerten. Eta irakaslea okerrena, irakaslea zailtasun geixen hemendik horra pasaileko, zaurgarria moan da, berez heldua da eta ondorioz danok ulerketan du
kapazagoa bezala dela, eta gero praktikan igual ez da, eta orduan joku bat ni kapazagoan naiz, edo nahi dut izan, edo nahi dut irakutsi, baina gero ez naiz, eta orduan hor gauzatxo da. Autoridadeko, Nik ikusi dut, irakasle bat, lurrera jausten, eta behan aurpegia, lokatzan kontra estampau, eta oinatza, botan markia geratzen da moan hor, behan aurpegian marka, lokatzan plas. Sudurra eta guzti zuluakin. Eta claro, ikasle bat inbaza, normala jausten zara, jazta, baina, kestun ridikulo, bat inbaza autoridade figura bat. Den bete hola jaustia, Fidel Castro jauzi zamoan publikoki, eta kamaran aurrian. Eroidia, hainbat eroidie, bai. Hainbat eroidie, ez? Bueno, hoxe. Hor, autoridade hori urratzeak edo galtzeak irakasle bakoitzak ere diferente eramango du, ez? Batzuek, bai, bromatik edo jojo dano gara gizakiak, dano gara, ez? Baina beste batzuek. Dano gara gizakiak. Egeo publikoan arabera, 6 urtekoak igual ez dutzu bat zileien. Eta hor larri edo parrea ezin eutxi, nola reazionatzen zu? Ni hola parre tonto kateatzei beti, arazoa, ezin dut serio... Bai, sonrisilla... Hori tensioa liberatzeko modua. Nola liberatzen zu tentsioa? Bai, sonrisilla. Sortzen da zea bat, beha bakizu super inkomodo daula, zure azkenen zure terrenon dago, zure larri... Sonrisilla. A ber, galdea dako zuentzat. Gaur ekio talde bat. Zian modulo batekoak. Hemen Euskal Herriko modulo batekoak. Hori zenbat urtea. 16 urtetik gora, orduan adin ezberdinak aldiagon, eta ezberdinak eukidu. Batzu zian gazteleazko taldiak, A eredua eta beste batzuk euskarazkoak, D eredua. Ez? Dana juntu. Ez, inju separau inju, hola, batzuk muntxau euskaraz eta beste batzuk gazteleaz, bale. Batzu zian maju hauak beste batzu baino. Batzu zian adeitxu hauak, agradabli hauak, ez? Beste batzu baino. Eta orduan, eugan polo hori, bat talde bazan desagradablia, ezuen kaso egiten, bueno, ez da gehi, Euskaldu nahi. Orduan, zuen ustez zein ja zein? Joder. Ze. Edo zin izan lehik, nik esango, Ez da gauzko gauzat, irakasleak nion gara, eta patroi bat esan dozkue. Patroi baten inguruen gabitz. Ez gabitzaten konjunturalki gaur gertatuen gauza bat, baizik, eta patroi bezala, euskarazkoak eta gazteleazkoak, dakoi patroi ezberdinak modulo hortan. Eta generoakin baduka zer ikusia, danak gehiena mutiak zen. Danetan gehienak mutiak, egisa da, euskarazkoan ez zuela emakumerik, eta gazteleazkoan igual pare batola, oso gutxi. Elektrizidade modulo bat. Zintzu zian majuak eta zintzu tontuak. Ni majuak erdaldunak. Erdera zitezuenak. Ze imaginatzei dut hori nire aurreritzi guztiekin, igual ertamerikarrak eta hola, eta horiek oso majo die. Normalian, nahi behintzatu gauza izkidenak hola, eta ezakit, atxeginak die. Ez, atentuak edo ezakit nola esan. Baina, bueno, hori aurreritzi kompleto... Hombre, ezkoin zuen partetik oso fuertia da, asko zerrexago da esatia. Ne ustez majuak kanpokoak, zatik esatia, han ustez bertako majuak, eta kanpokoak... Xenofobo... Hor dakotzue, oin presiñua dakotzue. Ni esango bazenit, hemen jaiotako espainol bat edo euskalduna, pues alantzako iko nitu, baina sartuet beste komponente hori, kanpo atzerritar jatorri zauri, eta hor bai. Hombre, gero gisa bai, ne ikuspuntu dela oso partziala, zatik majua esatotenean gabiz testu inguru bat inguruan, eta da, eskola testu inguru bat, naiz eta mendixan ibili, ni naiz irakaslea, autoride figura ba naiz, instituzio baten barruan dauz, eta orduan nolabait da instituzio koerzitiboa moan, ez? Obligauta dauz gauzak itxera eta bronka jasuten dago, eta no, ez? Testu inguru hortan dago bai, klaro. Hortik kanpo, igual, nik esatotenak ez direla majua dea. Baina... Bueno, eta zeintzu ziren majua. Txoi izar. Galdera horre irantzutia zaila da, aurre iritzietan oinarrituta... Bai, kompletamente. Erantzun behar duzu, zenik ez daukat datu empirikorik. Ez bezala. Eta inoiz ez geha honbi talde olain... Pista eman dit, esan duzunean, euskarazko taldean etzegoelan eskarik. Eta esango nuke, igual eskaren bat egon eskero, bueno, igual pixkat ekilibratua... Ez da, ekilibru ez da hitza... Igual gehiago arrotzen. Baina etzan, genero kontua bada, baina aldi berian, ez da. Hor badago, komponente hori badago, baina beste taldean emakumeak ez egon dabe, igual izango zian dian bezalakoak, emakumerik ez egon da ere, fenomeno berdina da. Bueno, ez da, Euskaldunak, bat eta bat. Ni flipatu indot, flipatu indot, bueno, zadidalako patroi bat, nik oin arte ikuste duten patroietan, igual beste talde batzutan, beste herri batzutan etortzen dira, normalian, herri euskaldunetako jentia, herri txiki euskaldunetako jentia, baina nabil igual adinez, normalen igual gaztetxuak dianak,
normalian dau koesio handixagoa, eta hola oso ambiente agradablia, eta ez pili bat hola. Eta igual baldin badator bat talde bat igual hiriburu batetik, eta ondorioz igual castellano eta hola, dia, dakoi energia dago askoz dispersagoa, eta ez, zatia, motxilia supongo handixo gala, eta hola. Eta orduan, ni beti erlazionau izan dut, gero eta castellanoa talde bat, gero eta ez agradablio bezala, ez? Adibidez, eta honestatu, arrasateko talde bat, DBH iru, ikendo beha gazteleaz berba, diala kriston makarrak, ez? Eta hor, hori, hain majuak ez, normalen ez dira. Disruptiboak edo. Bai, pinu bat hola, ez? Eta orduan gaur ikusi duten patoria kontrako izan da. Eta horrekin flipa dut, hostia, ez? Nik hartu dut nahita euskerako taldea pentsaien, honekin dana hobeto fango da, eta ez talderik okerrena zen. Eta gau, da, beste adin bat, 16 urtetik gora, eta gero elektrizide modulua, eta orduan elektrizide modulua doiaz bi perfil, hola simplifikauta, bat. Modulua formakuntza profesionala. Bai, eta bi perfil doiaz bat, gure doinak hori ikasi gero lan egiteko, eta bi, ez dakizien zein euren bizitziakin, eta venga, igual gurasua bileketan txoe horra, eta hola. Eta orduan nik eukiot batez be perfil hori, euskera ez dakizien jentia, euskera ez dakizien, gero gaztela ez ikenoen berroa. Zolako horre iritziak irakasle hon artean ere asko daude, eskola hortan segregazio handia dago, kontzentrazio handia, ikusiko zuze panorama, ez dakize, eskasa, eta gero, igual ez, eta datorrena baltzizketatik, igual da disruptiboagoa, entre comillas, kako txartean, ez dago ala zertan, ez? Nik gaurko arrazoi ikusi dutena da, igual gaztele askotik, asko etorkinak, eta ondorioz eurak lan aitea gura hoe, eta ondorioz joan dia horra, konstienteki ikastera, eta bitz ikasten, eta dauz, nolabait, ez, hor, autu bat hartuta gara, eta bestia dira, ez da, supongo igual familia oso mimautan onda, eta mimaua, ez jakinak, eta Eta itxuran esan dute irakasleak patroia ere diferente dela provintziaka. Adibidez, Araban, ikaslego mailan, askoz majotxu hauak, eta Bizkaia eta Gipuzkoan, peña, kriston kalainatua, garela. Euskal Bizkaitarra Gipuzkoarrak, otxarrena. Kriston kalainatua, Hor segregazioan aipatu dela, ez dut gura segregazioaren gutxietxi, gura. Segregazioak bai dakartza, ondorio txunguak. Estilo behar gehiago, behar gehiago daukaten pertsona asko kontzentratzen badituzu ikastetxe batean, zailagoa izango da. Bai, kudeatzeko zailagoa izango da. Danak baldin baga txintxo eta danak homogeneo eta ikasle superronak eta hola, erresagoa. Hori hola da. Segregazioaren asuntuan oso dituen eiz, baina ona ez dela, hori nik badakigu. Zu irakasle ez againa? Ez batu zu azkenengo? Euskera. Gasteiz. Provintziak. Ostia, pues lana, aipatu dugu hor lana, moduluak eta lanak eta albiste handi bat gaur. Ostia, zorionak, Bai, entzun dezute? Ez. Greba orokor bat ditu dute martxorako uste sindikatuek, eta elak eta labek bat egin dute. Hori historikoa? Historikoa. Bai, historikoa? Galdetu egin dut ez dakit. Gure historia honetan historikoa. Bai, latza. Latza, hasik esan duen bezala, hor bota digu, batzuk greba egingo dute eta besteek orokorra. Aber nola, kuriosia dauket. Segunetan? Martxoaren 17an. Bale. Soldata minimoa eta 1.500 eurotan eta ezarri nahi duela. Bale. Behitu ni justo hain lortu dut. 1.500. Bai, aurten lortu du 1.500 eta 1.000 gixau da. Noi esaten mendik publikoki, baina hori baina gixau. Ez daukezu grebaikin barrek. Bale. Bueno, bai, iristen ez dienen alde. Bai, hori da. Justo aldot gainera egun hortan. Pues baitu. Matxoak amazazpida azteko egun batez. Ostia. Bai, ez? Bai, azteko egun bat. Aztelen netik igandea edozin, bai. Bai, bale. Orduan berandu egi... Kolokan, ez? Egun ze... Alpiketeak dauzkagu hemen. Pilbi sindikatuetakoak. En fin. Galdega, zuek sozialki zela konsideratzen zarete? Pertsona inteligenteak o... Inteligenteak, bai, sozialki zuen abilezia nola daude? Sozialki harremanetarako taula, o zesan edo sozialki... Osea, bai, besteen emozioak eta detektatzen hona garen, edo antzematen, ez? Hori da, sozialki azkarrezak. Bai, hori da? Hori gauzetako bat, ez? Edo gero harremanak sortu, landu, mantenitu eta hori guztia ere bai, ez? Bale. Zer gehiago? Ez da egit.
Hori, eskolan bezala. Venga, zer gehiago, venga, esan. I, eske, nire galdera egiten, zatik, etorren ez autobusean... Ona izatea zer esan nahi du, venga, Imar. Pertsona baten ondoan etorren ez autobusean, esan dira ni patata soziala da naizela. Patata sozial bat. Esan diozu. Bai, ikeston patatatua. Eta, orduan, klaro, zuek sozial gisa. Ez que, Aimar, zuzara pizkat, Kevin... Zati ditzizu beti lehenengo eta gero Kevin. Ez dituzu oso ondo harrapatzen lehenengoan. Baina hori ez da patata soziala izatea. Zer naiz motza? Ez. Luzea? Igual dakazu, nahi duzu, zuk hitzegin zuri buruz, ez da dirudienez. Patata soziala ez da gaizki. Nik nahi duzu... Ondo esan dugu ikasle honenak patatero ziala. Beitu dena hori. Bello. Bum! Gaur tor, osea... Toma, patatero, que esako du beraiek. Topiko, mitiko, hori bestik ez daukezu esateko gugatik. Uste, ondo, hori hola gauzak asik ekarten dago, ez taka, eta hori zu sartu za... Osa, hemen gauz konstelazio bat emoan, eta zu sartu za, zu energia... Ni hemen eserin ez, eta ja etorri zait. Boaxin energia zaizkan, ez? Koleta atea zait hemen atzian. Vale, utzuniak geixo bete, Osa, vale. Zer? Nik urotena zu nahi buruz berbaitia. Vale, orduan, permisuak. Bai, menak otzo. Ni ere seko inoxentia naiz, gauza batzu kontatzen hasi eta bole, bazen hasi nistu. Tor sozialki zela ikustezu. Ja, igual zure antzea, baina, zu baina hobeto, ez dakit. Hobeto, Ez, a ver, ez dakit. Baina, behin esan zeridan Neymar, adibide bat, baina, zango dizut. Kostatu egite zaizula, antzen batea, pertsona batek noiz nahi duen zurekin liatu edo noiz ez. Bueno, nik enizun hori izan, nik kontanentu izun nire kontu bat, eta zuk hori izan zenidan. Hori da lan gertan zaigana. Hor ni hobeto ez, seguro ez. Ja. Imarra bilagoa izangoa. Imarra behar du konturatzeko pertsona bat beratzetik dabilela edola, Osa, ja, ez dakit, igual bi eskutitz bidaltzea, lastan bat, en plan, kamiseta kentzia bere parean, edo... Bai, turbantiak kentzea. Imagina, turbantiak entortzean eana, eta ne parean turbantiak kentzea. Baina zuretako adibidez, ez da posible bakarrik begirada batekin, antzematea, zurekin nahi duen liatu edo ez? Hostia, hori posible da. Begirada batekin, begirada soil batekin, egiten duzuleak, krokis guztia. A ber, eta zein da zure begirada hori? Kauz, genik nedia ezak zein dan, baina besteena bai. Eta zu bagotzu begirada hori? Eukiko do, bestea konturatzeko? Pentsatzen dut, bai. Hombre, ligatzeko lehenengo pozu hori da, ez? Begiratu, ez dakiz zer. Ja, hortan zubiak oso txarrak zaten. Pero bi. Asi hona da hortan, ez? Perrete bat, bai. Bai, ez que zu beti gauza horrek esan dozu, baina berez ez dakitzu. Bai, asi asko ligau da. Baina ikusi egin dozu, nun ikustu zuzuko hi. Ez asi asko ligau da, jo, baina urtema urten da, noiz bai, eta asi ligatu da. Eta, klaro, horrelako seinaleak antzematea edo atzematea, dago zuzenki erlazionatuta lige kopuruarekin, ez? Joz ez da gehiago atzeman, keinu guzti hauek, eta gero ez da gehiago ligatuko duzu. Asik asko ligatu badu, ona baldin bada ligatzen, patata sozial bat ez den seinale, zentzu horretan. Eta ni horregatik naiz patata soziala, zu ustez. Hori da nire puntu... Mozu gero ez eta gehiago ligatzen duzu. Gero ez eta gehiago zerekin konparauta. Aparetan, zaude. A ber... Zue iraganekin. Baina ez da iraganean zero da, oso izan. Ez dakit, oza. Iraganean bat zan, monogamian zeuden den. Bai, maitasun ez romantikoan. Bai. Osa, monogamoa, baina ez romantikoa? Bai, monogamia ez romantikoa. Bai. Ostras, hori ez da oso ohikoa, ez? Bai, izango da, no? Monogamia ez romantikoa? Bai, ustez, bikote monogamo gehienak ez dira romantikoak. Igual, lehenko bi urtetan bai, baina gero, ez? Ba, ez dakit. Zatik, zela zua itzali egiten den denborarekin. Batzutan bintzet. Bueno, gehienetan igual. Oso askotan bintzet. Orduan zuk ligatzeko zer behar dozu Imar? Ni turbante hon bat, ez bromia. Zer? Ligatzeko orduan zuk zer behar? Ez que hori nabil ikasten desligatzen bezala. Kontu da, zu aldetu duzu. Patata sozial bat naiz. Bai, hori da. Zer bultzatu zaitu hori izatera?
edo zer nahi duzu jakin zuri buruz. Nik ez dakidan, zati nik neu ez naiz ikusten. Osa ikusten ez partzigalke, baina, bueno, guztiok ikusten zaigu, ez gara ikusten gure burua. Ja. Baina, zure kezka zer dator, ligatzea asuntotik edo beste alokorreak. Ez, patata soziala izatetik. Zu lehen galdetu dira zu sozialki abiaza, eta niz erantzun dizut. Ez, ni bakiten naizela. Baina ez dakit zeatik ez zehazki. Zu galdetu diozu, zuk Ez que nizuko galdetu duztazu, Aimar. Zer? Ezarela sozialki patata bat, zan duztazu. Esan duzu sozialki ez zarela ona, ez zarela kompetentea guztiz. Hori. Nik irudi hori dako nerea. Baina, norbait guztiz kompetentea. Badu jente bat oso ondo konponke, oza, kristona bilesiako la. Eroitzen dan lekura eroitzen dala, zutik eroitzen dan hauetakoa, jende guztiak inondo eta bestia. Bai, ez dakit. Kapazidade hoi. Bai. Baina hoi diak oso gutxi. Bai, gutxi da. Bueno. Eta bizitzan zehar ere norbera aldatu egiten da, ez? Ni adibidez 16 urtekin oso patata soziala nintzen. Eta oso, emezortzi, 16-22 urte artean ikasten oraindik. Bai. 22tik aurrera. Ez nire bilakera nik guztot boniatotu ginen zela. Piskat dultziagoa bezala naiz. Boniatotu. Eta gilen patateoa nintzen nik guztot. Uia, bakot nik guztot. Balio ideakot, rekursuak. Hain helburu izan behar du, aguakate edo bihurtzea. Hain hori guai dagola. Aguakatea jango saldu, bai, tomatiak, hori, aguakate bila jumar deu. Ongentia landatzen hasi Euskal Herrian. Aguakatea badauka beste metaforatxoa, ez, barruan ezurra, gogorra, kanpotik xamurra. Hostia. Horra jumbartzea, Kevin, boniatotik aguakateako salto eman bartez. Eta barru ezati da importantea, gogorra izatea? Bueno, ez dakit, aguakateak izangoa. Ja. Bueno, hori dala. Ja. Hor dago bat. Horren kontrako da, arrautza bat, kanpotik gogorra eta barrutik. Bai, pixka zartatu eta burtu. Bitu, ne ustez, hipotesia botako dut, berandu giren metafora bat. Berandu egi. Gero, esangoen. Aguakatea jaten nun jende hau, segi. Sospetxosua, da? Bai, sospetxosa hori da itza. Bai, bastante ados. Segi. Gozari, guai, segi. Berandu egi bizkotxo bat izango balitza? Bai. Gutako bakoitza ze osagai izango zen. Bale, hasi, ne ustez, irina. Igual esan behar nuen. Bai, hasi egiten dut, betelana, materiala, hor dago material asko dago. Ez? Irina, oia. Bale. Masa. Ne ustez, izar, zu, azukrea. Azukrea? Azukrea. Hainoian izatera mitiko koloretako gauzatxonek. Txinpartatxorik, gero ez duena esertako balio. Baina ume guztik emozionatu dago, horrekin. Hori. Bale, orduan zure burua ikusten zu hemen, ez tozuna ez zetako balio, baina, bueno, bentzat, ematen duzu kolore pixka bezala. Nik autoestima arazoak ditut. Ja, bai, normala. Bai. Bueno, ne ustez zu azukrea. Azukrea balio, bizkotxo baten, ez da bakarrik adornua, ez? Ja, ez gehiago da. Testuruetan ematen dio. Eta gozotasuna. Vale. Ni ne ustez... Zu pastela ondo daun jakiteko, labian ondo egindan jakiteko sartze zaion labana hoi. Hostia. Zasta. Nik esan behar nuen, legamia esan behar nuen. Legamiak egiten du hasiarazi. Orduan nik egiten dut beranduegi hasiarazi zergatik. Ne buruari buruz hainbeste hitz egiten dut hemen, ne buru hasiaraziz beranduegi hasiarazten duela. Orduan gero pentsatzen, hostia, eta orduan tor? Igual tor arrautzia da. Igual kanpotik gogorra, baina gero barrutiako gorringotxo bat, gorringotxo. Ostia, igual zu gorringotxo eta zuringotxo. Bai. Zuri gorringotxo. Zer dutzen zezuen, neusnarketa? Metaforikoa? Ondo. Landuko dugu. Legamia eta azkarrixa, iguala da. Bai, azkarrixa oinatin. Azkarria. Bai. Bai, azkarrixa. Az egiten dugulako, az. Eta ineritz, igual da labea. Hostia. Ostras. Bai, eneiz da espazioa. Ja. Eneiz da kontinentea eta guara kontenidoa. Bum. Hostia. Da boul hori. Ondo integrauta, Argia da sukaldea. Bum. Hola. Vale, ya está. Eta pasiotik aruntza joan, eta egongera da berria. Hori... Hostia, hor, claro, zuk ez dakitzu nahi da konroiua, eh? Claro, es que zuetza konstiente... Ez da kontu... Claro, es que argi eta berria. Kompetentzia... Etxe berian bizi daitezke, Euskararen etxean. Euskararen etxean, ondo. Euskararen ondo. Eta gero ja hor sartzen bagara Euskal munduan. Hori dauz gauzatxua dauz. Ez da konstiente, ez, igual zu. Behu, argia zaria presentaiki agura gozu, holako gauzataz konstiente izan bizera, ez dela Euskalo ze esango zun, publikoki, eusko jaurlaritzan aurrean, kontu zilu da. Berdin da? Ez nirak edadena da, hasi
tentsoen ikusi duan momentua, urte hauetan, izan dela gai hau atera zenekoa. Atera genuen berria argia, pikea, ez dakiz gaia, eta hasi zegoen hor... Bai, baina aldi beren gustora, nik uste dut, disfrutatu egin dugu. Ja. Tensio horrekin disfrutatzen dugu. Vale, behar nahi du, olatu horren hor gainen kokatu, horrek bizitza ematen dio nik uste dut. Hombre, normala, eskedako, andra bat eta bi ume eta behan bizitza mendikapo, zer, gutxi etxi bere familia, iso? Ez da beren familiatik, Bueno, ez da, Horretziko dugu. Bai, horretziko, zuak itzu bakarrik, hori. Bizitza hori. Oraingoz, bai. Bere emazteak egiten du lan berrian? Ez, imaz familia bat daukala, imaz. Familia normal bat, osea. Normal bat? Normal bat. Maitasuna romantikoaren... Bai, paradigma hortan dauela, oraindik ere oso enamoratuta, eta asko maite ditu behan bi umeak. Ondo. Ez que, hasi salto handia mazuen, Uruguaiko... Oso. Uruguaiko año sabatiko horretatik, urte sabatikotik, gero, pum. Nola, ez da gutzu diari, bez? Ja, berak esan da. Nik hasi imaginatzen dut, hau ez dugu entzungo berak, hasi que. Ez entzungo. Efran Uruguaien playa baten orgiatekin, edo. Bai, hori esan izan ozta autobusien ben baina guxetan. Drogak, bestia, claro. Eta iraultza. Iraultza, drogak, iraultza, gente, denetariko gentea. Osea, hasiren labea momentu horretan zen, ez? Bai, JP hor kapitalismoa kritikaiten, Latinoamerikako peña eskertiarrakin. Bai, hori, ez? Ja, bai. Peña droga goien dela eta azten dela gizartia kritikaiten. Bai, xaleke. Ez, droga kontrakoa ez dut egiten. Ez duzu azako konversazio pedo zauzela en plan sistemian kontra? No ez. Ez, igual ni bai. Ni ligatzera joan naiz beti juergatan. Ni joan naiz. Bai, ideia kargi. Ni joan naiz, edo ligatzera edo dantza egitera juergatan. Bai, beti helburu batekin eta izan etxepikan. Bai, inkonsienteki, baina bai, deskubritu dut bikotea daukadanetik eta musika hona ez badago, estilo Jose Luanaiak ez badaude, zentzua galtzen duela juergan niretzat. Ja, galtzen du, txispa galtzen du. Bai. Bai, sin más. A ver, seguido. Axiren parentesia gortu da ja. Tor, venga, bete. Ni dazkaten, albistea batzua dazkat, baina ikusi nire ordena. Hostia, abilezi etxarra, hori, hasik egiten dago, azkarra egiten dago, Pon. Eta isa egiten dago, koherente izango balitz bezala aurreko gaiak. Bai, hola, egiten dago nintzen behitza, eta punto dezo zer, baina aurki kopla txapelketa dela hemen, eta gombidatu gaituzte kopla batzu botatzea. Gure? Bai, gaztetxean, hemen zarozko gaztetxean. Zedia koplak? Bertxio gaua izan zen aurrekoan, ustedet, okerrez eta bain kopla txapelketa. Kopla zedia. Ez que hemen egin genuen motzak, lau lerro, birrima, o zemore ukitzei joan. Horria koplak? Zuego netzinan esaio batean egin genuen beranduegiko lehenengo kopla txapelketa. Baina, telefonoa. Asi izango da. Bai, asi da, hartu. Asi da? Bai, asi da. Hemengoa da. Baina gura, baina ona deitzen, nahi izan zidan, deituko zuela. Bai, una mierda. Bai, benetan. Kakazarra. Hartu, Tor. Ez benetan. Kakazarra. Hartu zu, Kaimar. Nik ez dugu hartu. Te jode. Ze? A ber, bea dan. Guala, Joseba Sarren handia. Ai, mierda. Guala, Joseba Sarren handia da. Nik ezagutu pertsona bat, Joseba Sarren handiak behan kotxeko gurpila aldatu egin ziola. Nik dakit pertsona bat, egon zena, Joseba Sarren handiaren gandik metro batera, Hora bezego esan beste noiz bai. Amarretakoa jaten. Bai. Ni daki pertsona bat, Tapia eta leturiak bere zagardo edalontziko zagardo arrastoaren azken muturra edan egin ziola. Nori. Tapiak beste honi. Bai, beste honi. Ez Tapiak ez besteak, leturiak. Osea, leturiak beste honi. Leturiak pertsonari. Venga, segi. Ni dakit. Supera hori. Sarrion handia gonzela sarri aretoan. Hau komentatu nuen lan egiten dudan eskolan, institutuan dagoela sarri aretoa, Sarrion handiaren omenez. Etorri zen aurreko astean, Joseba Sarrion handia ikastetxera. Ez zuten jarri gaina altare bat bere omenez? Ez. Jarri zituzten bi kalabaza
kandelekin zelako arimen gaua. Da, kasualidades, plaka eta kalabazak jarri zituzten azte berean. Hori da. Orduan, igual, baten pentsatu zuen ikasle galduren batek, pues, igual sarri dela fantasma bat edo. Bueno, kontua datorri zela ikastetxera. Eta egon nintzela, bere atzetik eskailerak egon nintzen, hor bere usaina eta frantzese, da gero, goraintziak hasin partez. Zautuko du. Bai. Jo, nintzen tentatuta esateko, zela sartu zinen baflean, baina igual ez da ongi geratzen. Bueno, hori bigarren galdera edo. Ja, hori igual bigarren topaketan. Lehenengoan, eskate bortitza da. Bai, buelta asko eman behar dira azkenean izteko zuka adibidez duengako zokoan. Laugarren buelta eman ezkero, Euskalo, gure heroiekin ze gertatuko zen. Ja, ez da bilaterala interesa igual ez da unilaterala edo. Zatik, beak ere seme alabak dituelako, eta emazte bat, horretik. Ez gau, niri bero obra dana dalako interesatzen zaiz, baina bera... Bean obra? Sobra. Ba, sortaldekoak. Osa, hori ez? Liburu hori. Edo katakrak asko interesatzen zaiz. Bale. Eta, ni berari interesatzen natzaion. Ja. Bueno, ez dakit. Por cierto, hain okurritu zait, hain gogoratu naiz, urteko azken saioa da. Bai, seguro? Bai, azkena izangoa, bai. Bai, joe, ninukan esperantza ez izateko baina. Gabonak eta ezakit nola ospatzen dituzuen, bai ez, gustora, alegeran. Ez da neforte. Hori, zaten joan, hor neko patatute ibiliko zea. Ez da negatiba izik eta da ingurugatik. Egukitzen manuen familia hola haundi oparo bat eta ia de paso 3 seme alaba. Ne ustez gustu dugu hartuko nuen. Baina, zela ez daukadan hori? Zuk nahi duzu pixka eta asiren bizitza eta asik pixka zurean? Bai, ni gustu bet. Bai, igual hori da movida, ez? Bai. Baina nire ustez... Bai. Asik, eukiko balu zure bizitza, nahiko luke orain dokan bizitza, eta aldera. Nahiko genuke Aimar izan, Kevin izan, ez bere bizitza bera. Bera izan, idealizatu. Bizitza da. Bai, bizizale. Hoi da, bea. Bai, bizizale, baina aldi berean ni daukaten bidia, bea daukalako Andria eta bi ume. Nik bai eta zizuten bidik ematen. Hostia, ez da dien zean hartu. Claro, ez da, zumarra urretxun bizitza, zuk beste geruza batzu dituzu, ez zumarra urretxun, ez da gehit. Ez da iguala Zumaia edo urretxun, ez? Claro, ez que... A ver. Bai, gero asiako meleningia, ez da gehit. Osa, tor... Bai, hobe bizitzaren planta dazkala, hori ez da ukatzaik. Bai. Gabonak. Zu Baskari familia raundia, zu oinatin bai, ez? Oinatin a lo grande izango da. Oinatin? Palazio bat alkilau. Batzuk direla nire 3. lehengusuak. Bazkaltza, otordutan junto... Otordutan ez, baina bentsat fitxatuta duke, hau da nire 3. lehengusuak. 3. lehengusua zesan nahi du? Osea, bere aitona edo amona, eta nire aitona edo amona lehengusuak. Ostras. Gero, gure gurasoak, beraien artean 2. lehengusuak, eta gero gure generazioa, 3. lehengusuak. Eta, klaro, ja hori jakinda, nik seme alabak edukitzen baitut, eta berai, ja badakigu, beraien artean 4. lehengusuak izango direla. Eta zuk familian ospatuko zu, imaginatzen dut, ze moduz familian? Ni dakidala adirazpen politiko ezberdineko familia dukazu, ez? Orduan hor daude nola izateko, kokapen politiko eta ideologiko ezberdinak, zure familiaren baitan, ez? Orduan hori zela eramaten da, zeri tabua da, gai hori, modu natural baten hitz egiten da, pixkat kontatu mesez horren aizar. Nahiko, ezke nire familia orokorrean, ni baino generazio bat lehenagokoa da, PNV-tako jeltzale. Eaiotakoa. Eaiotakoa. Eta gero ja gure gurasoen zean, igual da. Bueno, bi familia, ez? Hori, claro. Eitzen bakarrik kontutan hartzen alde bat, ez? Bakizue beste gauza bat. Bakizue Durangoko batzokian bazkaldu nuela. Zeixo? Testu ingurua jarri behar dut, bale? Testu ingurua jarri behar dut. Durangoko batzoka zen. Fanginen galdetzera Aldezarreko jatetxe edo taberna guztietara. Eta danak topetara. Osea, pintxoak ere ez zeuden jateko. Eta otu zitzaidan, ona bidean ikusi dut batzokia. Batzokia do parke baten parian, ez? Hor frontona eta ez da gero parian. Plaza baten erkiaga, horako zeo zer.
Hau mitiko plaza No, hundixa. bai, plaza, hori parke baino plaza. Hortik. Eta Aruzkotan, Aldezarren untz ikusi nuen, nahiko leku zegoela bertan, no seke. Bukatu genuen, bazkaltzen menu bat. Bai. Igual taberna gaiztotxoetan baino, sarriago bazkaldu dezu, ez? Eta, kasu hortan azken aukera esan, bai. Eta entzun dut, argian orain esaten dugutela beranduegi tako jeltzalea gustatzen zaizkigu. Ja. Hori ze? Bai, hori izaten da. Baina hori noizkoa da. Oin temporada ontakoa. Bai, berandu egin, tako jeltzalea gustatzen zaizkigu. Eta esan du, agoz batek ez dela berandu egikoa. Temporada amaitzen, ez? Temporada amaitzen da maiatzean, ekainean, ez? Hau hain di temporada marrunga. Bai, ikastaro maian. Bai, agoz bat agertzen da gaur, ez dela berandu egikoa. Gorka izangoa, Peñaka. Bai? Peñaka, bai. Eta Peñaka bai, ez taldearen parte da? Arraio irratian zaildu da, egurra. Bale, baina orduan eneiz baldin balabea, Peñaka zer da? Zukaldaria? Grill, edola. Azukar grill. Auskalo. Bale. Bueno, pues ordu betea pasadeu, Bai, zea. Bai. Eta arzue gabonak zer ondo? Ze politika eta... Bai, gu hasi ginen, umea jaio zianean etxeko labok iten, otorduta zea afari asko, eta hola jarraituko dugu artene bai. Labok, kenduta bat, edo igual bi, beste guztiak etxeko labok. Ja. Join behar dugu, urte berrirako zerbait esan. Ez dakit, hemen berandu egitik. Bai, zai. Ez dakit gure desiraren bat, gure... Bai, hombre, zerbait. Hori ez da oso kutria? Bai, gure salei zerbait esan edo. Gure salei. Bai, edo zan, eskerrik asko pitxintz, hor zaudetela. Babesten gaituzue. Gabez gara ezer. Babesten gaituzue, badakigu. Guez geha, gugatik egiten ari, zuegatik ari gara. Zuek ere gugatik zaudete, bueno, esola. Bagur. Urte berrirako proposamenik baduzue, idatzi. Nun baiten. Horea. Bai. Nun baiten. Pareta batia, zuen herriko paretan idatzi, eta... Maite zaituztegu, ondo bukatu urtea, eta hobeto hasi. Ondo. Ale, bueno, aurrok, bagoaz. Muxuz. 2026 zorion txua denoi. Hau nuz gogaketan da? Ez da espede hau? Ez da espede hau? Hostia, zintuan ikusi larri asko. Ni egoten naiz, sufrilen en plan, bukatu. Ligatu asko, ligau. Eta ero kontau guri gauzak. Mira, zein, ni? Ez jendia, supe bai. Ni hoi neu justo fase fraile. Fase fraile. Bai, fase fraile. Abestiare ekarri ezu, Aimar. Bueno, bai, abestiare ekarri. Bai, bueno. Fase fraile se ba? Igual beste bat, eska justo bukaketan gaitz, oin ez du meloia bereiko, ez? Bueno, urteko azkena zen, baina meloia hundia da. Joder, kristona, Fase frailea? Joder, zu inoz onta, fase fraile baten? Fase frailea, zesan edo, fase fraile. Joder, fase... PKK kuadrua bezala, zin jozula ligau, zu autua dela... Bai, orduan bai. Ez ligatzean autua, fase frailea. Ni egon nintzen fase fraile txungo baten 2 urte. En plan, 0 patatero. 0 patatero saiatu arren lepo. Saiatu, ez da nahi ere. Eta ez masturba, Hola zenbat tempo? Igual 2 urte, Bueno, depresioa neukan, baina, bai. Bueno, depresioa, masturbazioan asuntoak, igual jarriko dugu, gabon kantaz hori. Ez hau kristo meloia, hau kristo meloia, Oain ume batzuk kantuan jarri baitugu. Bai. Umia bai masturba jendea, Venga, bai, dijo, zauek jitipi jatapakuak, euskalo, badoaz.